Bete, Kaixo. azkar, hartu daitu da. Bertan behetzi urteago, txapela janteko jozu, txapeldu nahi. Bueno, hori ez da, ni azkar zahartzidan, edo zaharroko bati nire bitartez eskarrega matidan. Orduan, aldartatik behituta, ez nago zahartu. Ni uste dut, azken batean Iñaki Muro bezantzun bezala, aitormen dela, bai, atiaite bai nahi, zuten hori inmezia zuingozu zuzurire, eta horrekin lotu duzkeoa. Bestela beti txapela matita horiek iziteie, jende zaharra lan egiziteie. Baina solaitzare aldatzen nahi da, eta gure belanaldiko ia bagu urtez gora, eta aurrekoak egin ahundia, txapelak eman daude orduan, lehentxo egotxo etorri gara zen, batemati. Oso modu berezin, saltzen, niegi. Bai, berezik izien zen ba, nahi etzen esan da. Gaina horretik bizitun trikimailu batzuk, eta nien etzen horrekin jabetu, gero zantzien egun urtean azketiri etorri bertzula. Da beti juti zela sainur eta hasi humor gendula, bale? Torre bertzula notai onduntzen gestoria epelde eta gestoria epelde gizta bazpeti nien. Baina, Iñaki izaututa, mentzen, hasien esan eko zula eta hola batzatzen diturik. Eta, gero bentzat, sainurek egin ginen, da Arizte bilik etorri zien, Arizteren da bilik. Arizte marea inda. Hau entxu etorri txu. Zu mareatzen bazako txien, pixkek asko rekuperatu zen. Bengo da, kontarek egin ginen sainura, alia zanin, nire kaso egera. Retxinen kotxitik, kaso hoxe, mengea ba. Azpalitit zorrezu misita hau, eta alia da una. Doktora asko zau da, txapel da guzti. Amekali zantziko zen duzore bizitzan, baina txapel da matizitzen zuen nioz zantzi. Zehingo, bezaka jontunien da, baina, ondoren gutxi zinutzen masora itzan, da bat gaina txapel duna. Horre arte ba, normal. Eta urten honen jarriko jo txapela, iraz txapeldu nahi. Nik inoiz buruti pasartzetan, pasarez, eta munduko joti bizala, zeitu emozioan nintzen, behar eta horre telepoti gatu ziren, hane baina biseten. Aritz ikusten honik, aizala, benik enbestatzen argazki jatatzen, ez da teurera izan, obestat aida mazalaxe, makin antzean makinin grabatzen, dala, bideoa. Eta bueno, gero pixkena tragatzen humor, sustu basata gero. Zu zeure txapela jantzita duzea. Haitu zen, nuen da lagota maike urte, lagota seitin. Zer sentiu zen momentu aztan? Bueno, nun sentiu, aspaldi kontu dira dana gaztia azten, batetik sorpresa, ez susto ere bai. Claro, susto baino gehiago zaka, lopate egitea amorizazio dut favorituk, beste egitzen, entzuko gineo izan kontatzen ez dara. Eta, claro, atzaldin ustet, oso diskotu ezpano, batzen makilin itzela. Eta, nik aurrean hori kantan nitu da. Bueno, beste ikusten nitu, etorrete kantaute bera, eta etorrete kantaute bera. Eta, publiko puntu ikusten zituen dugu ez. Publiko dara zeben, papelota alabitze egin da, zagin. Kalkula hori egin gauz egin. Gestu ikusten ditu ni publikotik. Animuguta zen da, ikusten nitu da, nik aurkezleak esateako, nire publikuk adira zezien. Zogen nun zinisten momentu batean, klaro. Bueno, hasi zintzat. Da, aurkezdik esan dut nien, txapeldu zinela, akit ez pentsatu zen? Ez da egize pentsatu, eta gaina ez da jakingo. Ni da egize esan zin azpiti ditorrete gero, horretik ditorrein azpitire, eta pastorko nahi faldu bendun. Gui aukara faldu duen berzotan azizien, Euskal Herriko txapeldu mitzela, baina ondik azpiti begin egula. Azpiti hirugarren egun esan zin, laurren esan zin. Iru zara gaurretik. Urte hartan, medikuek esan zituen, ez kantatzeko, poliku zeuken denako. Eskerra ez ziren kasi egin? Bai, eskerra, gaina kasuali esan, zozketa inbertzen egunien, neukoenik medikuek konsulta. Torren ematekin. Eta esan zian, duzutzu, negoela kantatzeik. Azte gotzen duzutzu. Zoz emateko, nabazun, astelein opera gonentzela, ni final arten kantatu imarrula. Eta gaina nire ordezko ustetu olalde zeola, eta egin seguru. Ez da nire, aitu berriketa batzu bestek, ni finala jo nikonak. Eta isildutik ez amaz, angelitu gunak, esperantzik ez euki. Gasi gonentzen. Zu esan dago da, final hartan, Pedro Mas hartu zinen garaiten, da talora gilo zinen, haiketa ama, pusit, eventurba. Beken, baten bat ikusteko zer bandagozu?
Ez zite beken, ez ditu nik amakoso kantako, kantatzen bakarra kantako, eta gaina, enaiz izan inoiz sari ematen da bertso kantatzen aldekoa. Orduan, estantziatenien bertsoa kantatu behar nula, saiatu nintzen ez ezkoa ematen, baina ez txaten utzi. Eta, nola, ez da lehiak eta bat, ez da zuk ez tezun zerre jokatzen beste aldi sari ematen zuzen, ez da gotola horrien inor ikusiko eta noiztetan bildurik ez dagoet. Tolosan, alaxe kantatu izun. Esaten diot, nire saiotan, alo bada ezkutuan gorde, nik ez zaitut ikusten nola, tengu bihontzako hobe. Baina igota, haizte egin naiz, zure begidan jabe, ni bakarrik ez, eta zu ere, pixka bat urdu izalde. Bai. Hori baina oso ordu kantatu zundik, zer oso. Ni oso urdu ginen, eta saiatu nintzen gaina gordez dagoten, zuk ikusi ninduzun, baina geozko reportajetan da kamara gimilita da bila, nire bilau. Niak imulu nire ondontzen ure bai, eta amaiaren bilau zuen, nire bilau. Nire saiatu nintzen gordetzen. Banekilako, eta zuk ikirugarren marzu kantatu egune, baki nima behitu zen duen. Nire ontokira. Eta askotan, nik gustatzen da referentzia egibitzea, baina segun za referentziane, beti ez da, seguro izan da txekoa, anean berez, ez dakit, hobeto egin nahia, o ze ez dakit, hor bau sentimentu raro bat, zailan esplikatzen. Azkenegoen, ala gugun, ze besarkada ote da torkit, txapela irabaztea. Imaginatu zu, final hontan, ideal, emonitzera. Seguro esko, egon gonitzen, baina askoz gezki egon gonitzen. Aldetik, poze egon nuen zuan eroteagin, baina berso saio amaitu arte, zure berso egin zego esko zuko nekizkak egon egon nuen. Ordu netzakon gorra izan zen, oso gorra. Aldetik, poze bai, finalen eroteagin, baina zure berso egin, askotan, beste bersoa bat edanin, etxeko edanin, zure buru martxan dago. Eta bersoa gortzazu, askotan behar baino gehiago, ni publikuntza denen. Eta ez dago zu launtzik, telepatik ez du funtzionatzen. Akit ezan nahi, etortzi izangoa, kaikua. Bai, nik uste tala izangoa. Azpetik gaina, azpetik asuntan, nik zinez hirugarrena txapela jartzen txapeldu nahusi Jani Manuel eta onda jarrez joen, ati gitzi joan jarri, nik jarriko jut, zego esko, Hane izenin da zure izenin. Akordatzea, aurrena baldiz, iruro kanpean duen, benuarekin? Bai, mendexean zanez, bai. Zuge gono egutzen motibo eguzu. Arroxa maraz ezin egin baino. Ez da aztuzun, jolaz guriek. Zure hasiera egiten egitea da aititea ez zure utzi. Horno plazarta duten. Ez da egin hori. 15 urten euskela, nahi detxu zeten gabiritik. Eta neki burua zan ordu gaina. Eta guteko amarkin bezperan, arrostun. Eta izan egin zu, hola tola gabiritik detxu eta zuen mezu lehen. Baina gaztan nazuteko burukoa gehorik honu izitea. Ze pentsaban mantzien. Eta hala, erabak ezin neola, dohan txikilloa paize atango bat arrugo jinote zan da asko biltzazat bersoa egin gai jartzen da barda, du etxetitu egoza mintzat. Eta zera dohan, hau, zandik gabiritik eta zein bat eta zein oso negoz biguta. Hamoten, egun agena izak, nik uste dara jote olai maila bagu egala, baina gazten hartu belar ondo guztantzien arek, gehorik honu izitek. Bitik, euste berdin, ja? Hitxo, enitzen batekon. Da gero, karo, enitzen hon, etxona, monalde bat etxona, eta osoa bat jontzin gabiri nahi bertsoa egitzea eta ez nitez bertso puntana baltan. Eta gero pasazan, handi gehotxo, mendizateteko launekin jun, unetire, arauzko koe bat abarda, jaitxinen arautza eta festa kantrineaik, Benito Barrena izan, besotan bakarse marrek, beste mate utxein da. Eta launa eta hasi eite zeata ulitazon semia eta zen azkenen behotu nioen, da arauzko plazako arrezko kiosko txiki hartetik egin du milio saio txiki bat. Nire txeatorten nuen zerre kontau? Gero, zerinea eta zeitun pasku. Eta jimuntza unientire basota, da argazki jimuntzi joen, ki hau zemia mediok. Txeatorri zan da, hau zutzu egon dira. Zien gilu zer ezan, ez da zerre, ez da komenta joige.
Urezan ere lehenengo debuta, geoganaztik 16 urtein gabirin kantatu nuz. Landelteko unibertsitateko oinordeko zea. Oain ba alda bertsotan prestatzeko alako eskolaikio. Ze aldaketa eman da, urte gutan, prestakuntzei, nago egin. Bueno, aldakuntza egiar, lahantako bertso eskola lahantako unibertsitak esate zitzaion, gure guraso eta gara zuen, eta gure inguruen, bertsoi asko biltzezien, pasaizu guek, nola gertzen etzuniten, oandare askotan, eta gero pasan jende batan, okortzen ez, erosi jago etxegarri Ambrosio eta beste batzuk eta bertsozan pila bakantatzen zuena. Eta lahantan, bertsoa, azperiko kali baino desente beroago bizitezen, Afar ondun, bertsoek eusen kantatzen zion. Baina orduan, jardutik egin zan, beste gabe. Egur garaxia ziginen, lehenko tigaen Santa eskin, Santaren bizitzi egisi, da, tartin kapola berri batzu bazmau, eta horren horretik, nik 5 urte o 6 urte nuzkela, bai, hati egin dugu bertso batekin, herri irratiko, Eloilako herri irratiko antolazatzen txapelketa bat, eta saio gure esinete ziren. Finala zela etxo. Da, mugarte irini 6 urte inberle izigun jozu asko. Kantaren joan bersun bugaria, ez zatzakula astu nahi. Nere eskutik hartu ezazu, merezeteko xarikia, betiko lagun izan ditezen Gipuzko eta Bizkaia, hori izan bertso bugaria. Eta gero, eskolan antzerkin bat egin bergendu, beste lahantako lan bat da bilok, bertso egin bergendula. Nola laskan, bertso idazten, eta ni orduan barun adurra, argi idatzia legeztan ditu unibertsuek. Nahi lan horre berriz, iragurretera ezin. Egun etorri zan da, zegin, emosotan nik atatu nuen bertsua, gure hasi zan, erdi barin gagintzen. Ez zara zer ez tanazten, eta ni zazpi sorti urteko motibo eskoran, nio zentzik egin, neurik eta gana dana kantan bion segidu. Daman ezkin da. Ego burroko pasu izan Santa eskiako. Zeu nola, erpatatzen dira? Ba, jardun da. Burua beti martxan. Asko haitu, eta gure txin bertso liburu behin ez da falta bizen. Eta irakorri bertso liburu asko irakorri eta kantatu asko. Eta gero, gabiri ina zinitzen nien, 16 urtekin, suerta izan nun, belaxe plazan desente biltzen azteko, bigarren plazia azpila gainin nun, Montrikun gara gertan, eta gerozti, suerte izan nun, asko biltzeko eta jardunez, mejoratzea. Ortego txapelketia ze irutu duzu, oin arte? Ortego txapelketia bertso asko junda, saioan gutxi. Ale onak asko jundia, inola saio bat horrokor bat, bi horretariko saio bat, jaialdi errauan, ez dut nik barrondatu. Da, zemai saiotan berriz, asko harritu nena ritmoak. Netzako bertsuek berdu bere ritmo minimo bat, makartxu jendeak kantatu batzu behintzat. Dena zei bakarka egotea horretia ez egotea, bertsu kantatzen azite geoko kanta eragoten bortan. Motoitxamar ikusi jo batzu. Nola da txapelketia zu hasi zinen, garean zetik honea? Ere bat aldatu da, zu gizu segundu, gu lauro eta bilen hasi ginen, txapelketan, eta zemate urte pasa egin. Entzula asko aldatu da, gizarteak gare aldatu da, eta bersoa etza jakindu, gizarteak ematea aldatzen. Gaiak oso ezberdinak dira. Oso ezberdinak. Laro eta bian, txalo lortzeko gozak, zer behi zuen, toi bertsona kantatu ere, kontuz. Gemakumin partia etzetorria, gehiotxo zan, horrek beste ikutu bat eman dio, gauzak beste ere bat tratatzen dira, ikuspegi asko zabalo. Eta lehen gaiek askoz konkretu, ziren gaiek zabalo daude, eta zegin mituzu eskemak eta bertsoetarak mituzu. Bertsoak asko aldatu da. Lehen gaine bertsoai normalean, azkeneko arrazoian ematzen joan indara, orain berez azten mazazuek goitik karga eta karga, normalien bertsoak ipurtaren izitea, baina asko esan da. Da, betiko bertsozaleak hartzineak bukaren zehose espero, damateko ondi hori. Asko da falta izaten da, ja horretik asko esan da holako. Horrek zuztan bertso txarroanik, ezberdina ala. Jaiko finala begira, txapelken berri izango da. Urrungo lagurtetako bai. Ez guztiko. Ez guztiko, ez da egite, ez denek irabaziko urrungo lagurtetan txapeldu berri izango. Lehen daukena, beste baino, txapel berretia da momentutik,
lau urtean txapeldun berri, beste txapeldun bat izango. Txapeldun berri bat. Kasure dio ez, aurtengoa aitortzan urti da. Inkolosan, kartzelo zein dizun, txapela. Entu biozu txapeldu nahi? Justu, erretiatzeko modutea, no? Bueno, izu, plazatan guztua nabil. Baina, egizan ezut, erretia egon etzea guztua, zu gatzetik bultzetak bagatzen, zen azentoz.